pintxo lehiaketari buruz, Euskal Herriko pintxo lehiaketari buruz hitz egingo dugulako. Gaur goizean, Maider Reguez gure lankidea, Hondarribian izan da bertan, lehiaketa horren bihotzean, artean, berak etzekien nor zen txapelduna, guk badakigu, eta berehala jakingo duzue, baina aurretik, hori jakin aurretik, hau da, Maider Reguezek prestatu diguna. Opa. Hondarribia goizeko 9:30 Euskal Herriko 20. pintxo txapelketaren finala astera doa, hemen Hondarribiko itsasetxea auditorioaren barruan. Beraz, bagoaz, sukaldarien lana ikustera. Aurten 60 pintxo aurkeztu dira txapelketara, baina finalera 8 baino ez dute lortu iristea. Gipuzkoako 3 pintxok, Bizkaiko 2 pintxok, Arabako beste 2 eta Nafar batek nork irabaziko du? Eta gaurko finalean lehenengo lana egitea tokatu zaie Iruñako El Mercado jatetxeko 2 sukaldariei, haien pintxoa Ertxili. Bigarren pintxo proposamena Donostiako La Perla jatetxeko sukaldariak lanean ari dira, euren pintxoa prestatzen. Pintxoaren izena, Falso Erizo de Mar. Baiat, atzo gure platoan eta gaur beste mai batean tokatzen zaizu lan egitea. Bai, beste mai batean eta jende super garrantzitsuekin, produktua, mentalitatea eta energia asko daukate. Ez daukazu lan erreza, ez da? Danok zoragarria dira, baina lana is a team work. Talde lana da, bera? Bai, talde guk ikusiko deu bihotza, mentalitatea, eta ere bai produktua. Bertakoa. 0 kilometrokoa. 3. pintxo finalista, martxan da etzenatokian, hau ere Donostiakoa, La Barra de Cojua tabernakoa. Mikel Muñoz, Hondarribiko Gran Sol tabernako langilea, eta, bueno, zuen txanda da hurrengoa, ez da? Bai, artezen geha, pintxoa egitera eta oso konten finalean egotea. Nola du izena zuen pintxoak? Gato Bask. Eta konta iguzu nolako pintxoa da? Da oiaskoana, da gizo bat oiaskoana, eta gero oian dauka laburu bat desela galleta batena da, jengirbirana, eta gero espolveratu dauka almendrak. Gozoa eta gazia? Bai, da como un trampantojo, ez? Bueno, finalean zaudete, badaukazue ohitura irabasteko Euskal Herriko pintxo txapelketan zeokerrezpanago 4 alditan irabazi duzue, beraz, bueno, zergatik ez 5. bat, ez da? Oso zaila da. Urtero azkenian denak ditute pintxo oso honak, eta, konten gaude finalean egotea, porque eske da pasada bat. Euskal Herriko pintxoen txapelketaren final honetan beste 4 pintxoren aurkezpena falta da oraindik, baina goizeko 11 dira eta Gazako genozidioaren aurkako mobilizazioei eta lanusteari hasiera emateko ordua da. Beraz, mikroa eta kamera itzali egingo ditugu. Ikusten duzuen bezala Gazako genozidioaren aurka egiteko greba horrekin, lanuzte horrekin bat egin du Maider Reguezek, gure lantalde osoak, esango nuke, iaia, beraz jakin gabe gelditu gara, nork irabaziote duen Euskal Herriko pintxo txapelketa, baina gu Hondarribira goaz, bertan dugulako Jon Eskudero. Jon, arratsaldeon. Arratsaldeon bikote, guk ere grebarekin bat egiten dugu, baina kuku bat egina izan dugu eta Hondarribira etorri gara, hemen dagoelako Euskal Herriko pintxo irabazlea. Hauxe duzue, Gran Sol taberna Hondarribian dago, eta maialen lasterka eta pasioan ibili ezkero zilegi da pintxo bat jatera etortzea, eta guk ere kuku bat egin behar diogu hemengo arduradunari. Jende izugarri dabil, sartu eta atera eta sartu eta ez da harritzeko hemen dagoelako Euskal Herriko pintxorik onena. Mikel Muñoz,
arratsaldeon eta zorionak. Gure bideoan azaldu zara, Maiderrekin batera, oraindik etzen egiten garaileak zuek zinetela, zer sentitu duzue, zuen izena esan dutenean? Zoragarria. Azkenean esan presio guziakin, azkenean jetxitzizu presio guzia, eta... de la leche, como se dice, Baina bosgarren aldiz irabazi duzue, Mikel, jada azala eginda edukiko duzue, edo oraindik ere... Ez, azala inoiz egiten. Hortako presentatzea ez, irabazteko. Eta irabazte maduzu, ja, oberena egia esan. Bueno, pixka bat azaldu diguzu, gure bideoan pintxoaren nondik norakoak, baina orain jendeak ziur nago entzungo duela are arreta gehiagorekin. Hementxe dugu, Mikel, pintxo ospetsua, gato baske, zerez osatutako pintxoa da? Bada gizo bat oiaskoana, eta gero dauka galleta bat jengibreana, eta gero barruan dauka ere bai mermelada gerezilana, emateko hori toke dulzor, eta gero dauka espolboreatua almendrak, eta gero dauka ere bai oiaskona sala, ere bai dauka espolboreatu ere bai, emateko zeke crunch hauan. Denetik badu pintxonek hain gauza txikia eta hainbeste ezaugarri. Eta izena bera ere, gato baske berezia, zergatik jakin dezakegu? Bai, a ver, da un poco de cachondeo egia esan, ez? Porque daukagu kamarero bat hemen, ez dakila asko frantxesez, eta torri zen frantxesa bat, esan zion, gatu bat, eta esan zion, ez, aquí gatos no damos. Entonces, claro, eukidu uda osua, pues de cachondeo, eta horregatik ez da gatu, ez da frantxez, normalmente da frantxez ez idazten da, ez? Baina jarri dugu gato en plan cachondeo de patxarnos unas risas. Anekdota politia da, Mikel, orain sukaldean lanean ari dira, guk hemen esku artean daukagu, baina okerrik ez bada, barran ere izango duzu aurrerantzean pintxo hau, ez da? Barran ez, hori egiten da momentuan, sukaldean. Osa, sukaldeko horarioan egiten dugu pintxoa eta aixertzea, eta guk ematizugu pintxoa maira. Eta bukatzeko munduko txapelketara ere bazoazte, iaz txapeldun izan zinetelako Espainian okerrezpanago, eta orain azaroan munduko txapelketa duzu, ez da? Bai, lehen gortian irabazi genuen Espainiako txapelketa, eta aurten mundiala. Osa, aurten juten egin mundiala bakarrika, porque azkenean lan pila egiten da, azkenean pintxo bat egiteko eta hori presio asko duzu. Eta aurten, pues, eukidugu sorte ikaragarria, porque da pasada bat nivela dagona konkursuan, eta de unos pintxos del copón, egia esan. Eskerrik asko, Mikel, eta jarri dezazuela bide berean. Zuei etortzen garetin tabernara. Ikusten duzu, bikote hemen maila izugarria dago, usaia ere apartekoa da, jendea joan etorrian ikaragarri, eta uzten badiguzue, Xabi kameralariak eta biok ere pintxo hau probatu behar dugu gaurko honetan. Eta guretzat ekarriko duzu, guk ere probatu nahiko genuke. Ziurrenik. Jon, ez dakit. Edo? Zer? Bai? Mikeli esango diot, esaten didate aurkezlei ea eramango ote diegun, eramango diegu, ez da? Zu bai. Ostu egongo da, baina berua jatia beto da. Badaukagu mikroonda txiki bat eta bihar bertan berotu eta jan izango duzu, Bitugu, bai. Mikroondas. Mikroondas, mila esker, Jon. Eskerrik asko, bai. Bueno.